Gaurkoan, etxebizitza eskubideari buruz hitz egiterakoan zenbait kontzeptu ikutu nahi ditugu eta kontzeptu hori lotuta besteak beste etxebizitza hutsen problematika ukitu nahi dugu Gipuzkoan batez ere, ezta zeharka izango da gai hori gaurko hitzalditxo honetan, baina bere garrantzia baduenez aipamen bat egingo diogu. Hasteko eta behin, etxebizitza eskubidearen edukiei dagokienez, etxebizitza eskubidea eduki unibertsaleko eskubide bada, hau da, ez soilik leku bateko hiritarrei, padroian daudenei, baizik eta bertako biztanle guztiei onartu hartzen da, baina aldi berean baita ere ezaugarri kualitatibo batzuk eduki behar ditu. Hau da, etxebizitza horiek bizitzeko adinako duintasuna eduki behar duten lekuak izan behar dira. Bai osasun aldetik, bai ur hornidura aldetik, argindar hornidura aldetik, bizitzeko baldintzen ikuspegitik, baita ere ezaugarri kualitatibo batzuk bete behar dituzte. Etxebizitza hutsak egotea, zergatik esaten da etxebizitza eskubidearen aurkako dela? Gainera kontuan izan behar da ez dela bakarrik etxebizitza eskubidearen kontrakoa, baizik eta beste zenbait eskubideren kontrakoa ere izan daitekeela. Etxebizitza hutsek eragotzi egiten dute merkatuan dauden beste etxebizitzak nolabait erregulatzea, beraien prezioa erregulatzea. Hutsik dauden neurrian, ez duten merkatuaren erregulazio funtzio hori betetzen eta etxebizitzen prezio altuak ahalbidetzen dituzte, espekulazio helburuak eta gainera kontuan izan behar da, gure araudian eta inguruko araudietan baita ere etxebizitzarekin espekulatzea espreski debekatuta dagoen zerbait da, naiz eta errealidadeak beste zerbait erakusten digun. Aipatu dugu alokairuengan eraginik ez duela, arazo soziala ere badala, aipatu dugun kontu horrexengatikan, arazo ekonomiko ere bada, izan ere hauek merkatuan ez egotegatikan, ez dute jarduera ekonomikoan eraginik, ez dute aberastasunean eraginik, eta ez dute geldik dauden ondasun badira neurrian, ez dute eragin ekonomikorik, ezta? Eta azkenik arazo ekologiko bat da. Zergatikan, hutsik dauden etxe horietan bizi daitezkeen pertsonentzako etxeak eraiki egin behar direlako, horretarako gurean behintzat auzo berriak eraikiz konpondu izan den arazo bat bihurtuz. Auzo berriak eraikitzeak esan nahi du terreno berriak okupatzea, eta terreno berriak okupatzea normalean landa lurrak edo izaten dira, horrek eragin ekologiko badukat, ez bakarrekan lurroiak okupatzen direlako, baizik eta baita ere bertarako errepideak egin behar direlako, argindarra eraman behar delako, saneamendu egin behar delako. Gurean ditugun politikak etxebizitza hutsekiko oso apalak dira, baina komeni da baita ere jakitea Europako beste lurralde batzuetan zer egiten den etxebizitza hutsekin. Eta hasteko Holandaren kasu daukagu harrigarrienetako bat urtebete hutsik dauden etxebizitzak okupatzeko ahalmena ere badagoelako. Alemaniaren kasuan birgaitu egin behar dira, hutsik geratzen diren etxeak birgaitu egin behar dira erabiltzeko egoeran jartzeko, eta ez baldin badira birgaitzen isunak ezar daitezke, alokairu merkera bideratu ditzake horretaz arduratzen diren instituzioak eta inkluso desjabetu ere egin dezakete. Suediaren kasuan, alokairu merkeetara bideratzen dira, Danimarkaren kasuan baita ere desokupazioaren kontrol badago gero horren gainean egokien izan daitezkeen politikak implementatu izateko, Frantziaren kasuan desokupazioaren gaineko tasa azkorra daude, hau da, zenbat eta denbora gehiago egon desokupatuta orduan eta tasa altuagoak ezartzen dira, eta Erresuma Batuak baita ere, etxebizitza politikak implementatzeko erakunde espezifikoa dauka eta instituzionalizazio maila altua dauka arlo horretan. Gurei dagokionez, etxe hutsen problematikari erantzuterakoan zerbait egiten hasi da, baina oso neurri apalak hartu izan dira une honetan arte. Normalean, esaten da errotazio tasa, hau da, etxe huts bat, jabe berri batengana traspasatu, edo alokairu batetik besterako tarte horretan dauden etxe kopurua 5% ingurukoa dela gutxi gora bera. Etxeak eta okupatuta dauden horretan. Horrei errotazio tasa esaten zaio.
Gipuzkoan gutxienez 7,5 da. Batzuk 7,5 bere ere altu egia dela esaten dute, baina 7,5koa da momentu honetan hutsik dagoen etxe kopurua edo etxe kopuru kontrolatua behintzat. Edonola ere, tasa nahiko altua da eta horrek justifika dezake beste erabateko momentu honetan ez dagoen moduko politika, beste moduko etxebizitza politika bat egitea, etxebizitza huts horiek mobilizatu ahal izateko eta nolabait eraikuntzari alde egiteko, ezta? Alternatibak topatzeko. Zer egin? Zer egin horretan, hasteko hiri planeamentuak edo planeamentu urbanistikoak zer esan handia dauka. Hau da, planeamentu urbanistikoa egiterakoan ez dira behar bezala aintzat hartzen etxebizitza hutsak eta hartu beharko lirateke. Horrezaz gain baita ere hiri planeamentuan eta ez bakarrik etxebizitza hutsi daukionez, baizik eta gaur egungo espazioen eta zona diferenteen funtzio bakarretara bideratutako zonen gainean, nolabait espazioen densifikazioa, hau da, jende gehiago bizitzea dauden lekuetan, eta baita ere multifuntzionaltasuna, hau da, gaur egun ez dagoena, lana, etxe bizitza, aisia eta merkataritza espazio diferentetara edo bideratzen da, gaur egun espazioek batzea edo aukeretako bat izan daiteke. Bestaldetik zerga eta udaltasak ere erabili daitezke etxebizitza huts horiek mobilizatzeko eta bestaldetik baita ere etxebizitza arazoari konponbide bat ematen hasteko eta etxebizitzen birgaitzea ere hutsik dauden etxebiak merkatuan sartu, alokairu merkatuan batez ere sartzeko beharrezkoak diren birgaitze politikak ere lagungarriak izan daitezke. Azkenik eskubidea eta ordenamentu urbanistikoari edo hiri ordenamentuari dagokionez aipamen pare bat egingo ditugu. Batetik etxebizitza eskubide kuantitatiboa da, esan dugun bezala, da unibertsala da, eta horrek eskatzen du nolabait leku batean bizi diren pertsona guztien, hiritar izan edo ez izan pertsona guztiek gainean administrazioak lan egin behar duela eskubide hori bermatu ahal izateko eta bestaldetik kualitatiboa da. Hau da, etxebizitza horiek eduki behar dituzte ezaugarri batzuk, duintasuna edo giza duintasunari lotutakoak behar bezala bizi ahal izateko bertako biztanle guztiak, familiak eta abarrak. Eta azkenik, ordenamentuan lehen ere zerbait horrelatu dugu, espazio balioan hitzak aurre ikusi beharko lirateke, densifikazio handiagoko espazioak, batez ere ez espazio berrietara jotzeko, ez landa eremuak okupatzeko eta baita ere bizi baldintza egokiak edo egoteko. Mugikortasuna kontrolatu egin beharko da, baita ere hori densifikazioaren bidez ere lortzen den ondorio bada, hau da, murriztu nolabait hiri planeamentuaren bidez eta etxebizitza eskubidea densifikazioaren bidez etxebizitza eskubideari erantzunaz ahalbidetzen dena da azpiegiturak ez eraikitzea, lan eremuak ez okupatzea eta etxebizitza eskubidea bermatzeaz gain baita ere neurri ekologikoak hartzen dira baita ere. Eta besterik ezean eraiki egin behar denean lan eremuetan edo ez derrigorrez lan eremuetan, baizik eta birgaitutako lurraldeetan mugikortasun planak aurreikusi beste zenbait lekuetan egiten da bezala.